Kaixo, ni Mikelena, Etxebarritxarrana, 27 urte daukaz, eta arte klasiek emoto dituaz, umiei, helduei eta aniztasun funtzionala dauken jentiai. Nik arte ederrak ikesi naban, UPV-bin, arte ederrak egin aurretik batxillerra artistikua Durangon. Gero bertan EHU ikesi naban pintura masterra, gero vestuario egin naban, diseño de vestuario, de cine y teatro, Deustoko eskola txiki baten. Eta hori da, ikesiotena, bai. Nire negozixu monto baino lehen egona beste biher batzutan, eta adibidez kaldererisa baten ditxenaban biherra, nire gurasu kaldereruk di, biziosun produkzioen eta horrek asko ere kutzizten be bai, zatozu, zeneiz hau be bada, beti da, hori beti ongo da 8 ordu, 3 turno, nire harimie ustel dutxaten hor. Orduan, daukez bere alde positibuk eta negatibuk, ez? Autonoma izetik, zeu tiretu bizu, lehen ezagoten modun, baina gauza darra da. Ze hor 8 ordu egoti edo eiot zinin bebierra eta oso gogorra da, ordu asko die. Noberantzako bierra itxik, itzela da. Ni hasi nintzenin autonoma itxi erabaki nabanien, zan ja neukezelako piloa lan txikitxo, da esatena, amendik eta handi jaten nabil, ja ipini mina zer iso, ez? Neuk eman bitze balore benetan arti belana dela, eta goizan tope. Horreaz, ez? Esan como, lantxo bat hemen, ez, hau izeleike ogibide bat, da trebiduen bida, eta venga, da horraz eginen. Hoi neure burantzako bierra itxotela, beti izatote, ez? Hau gozada bada, zeuk organizetozu zure ordute gixe, baina, klaro, denporozun zeuza, tiretu bida bena. Orduan nik horrik uste ditxuaz, itzela dela, ze pasino badan itzako honetatik bizitzie, baina beste alde batetik gogorra itxen da, ez? Batzutan esate, 8 ordu eta etxera nahi jun. Eta beti dauen gauza bada. Gauza aberatz bat alde batetik, zeu tiretu bizuleko, baina guztate datzuleko, eta bestetik, askotan, daukez bere hori da niretzako alde eskaza, ez? Ez dauzela oporrak igual hainbeste, o ez da, ja, astuna eta listo, astelenin berriro, ez. Beti dauen proiektu bada, baina 8 bat datorrenez, erutot. Gustauko baten ni Hasibarri xena eta baten bat gehitzi, ez? Bi pertsona nire ekipora. Ze asko gustate talde lana. Orduan, beti bat titzen egoti da responsabilidadik ez banatzik, hori dauke niri asko gustatela. Talde lana, futurun imaginetot, tailer geisha, jente geisha bierrin, responsabilidadik banatu, hori ikustot. Nik ustot beti danik izena zela igual ekintzai ez, sortzaiena zen horretatik, ze umetatik nekixen artera dedikauko nitzela, ez nekixen nundik, baina bai, ze batxirra artistiko inaban, arte derrak inaban, dana horretxeta dirigi dute. Orduan ja heldu zen punto bat, zena gana, oin sortu bidana negozixu da, aparte de tailerrako oartia, negozixu, bai. Esango notzen benetan galdetzeko zer dan gustateakona. Gero mile bide goleik ezela ez, baina zein da pasinoia? Niri numeroka pasinotena segi hortik. Niri estetikik horitzen hau hortik. Azkenin pasinoie lan bihurtzi dela oso importanti, eta jakinezarren nun amaitxuko zuen, ze esango estezu, artista bat, nik artisti nahi izan ja, danok. Baina nahi esan, segi hori eutzi horretxi, ze zabalduko dibidiek. Bate jakin nundik, irakaskuntzatik, diseinatzaile izetetik, ez dakit. Baina bai, hoxe, esango notzen.